Gaurkoan June Arrotirekin gauden, Badoa kooperatibaren inguruan hitz egiteko, hain zuzen ere, B Bidasoako banaketa kooperatiba berria aurkeztu dutelako. Konta iguzu, June, nola sortu zen Badoa? Badoa sortzen dalde batetikan Bidasoako eraldaketa fabrikaren lehen proiektua den hau sortzen da, haiek bazuten ideia bat pixkat, ikusita egoera nola den eta banaketa nola egiten den eta igual beste modu alternatibo batean egin beharko zela hori ikusita eta bestalde Gasteizeko kooperatiba bat eraman banaketa zerbitzua egiten duena bizikletaz ere. Haiek hasi ziren hemen hurbil lan egiten eta kontaktatu zuten pertsona batekin gaur egun garenak Badoa osatzen dugunak. Beraz, bi parte horietatik elkartu ginen eta hasi ginen jarte hasieran lanean eta finkatzen ari gara gure lana. Lan horrekin hasteko Kerrezonako eskualdean ikerketa bat egin zenuten, ez? Eskualdearen beharrak identifikatzeko, ez? Hori bai izan dela, Bidasoako peraldaketa fabrikaren aurre prozesua, aurre lana gure lantaldearekin hasi baina lehen. Orduan bai egin zutela ikerketa bat eta fijatu ze beharrak zeuden, ze beharrak eta ze posibilitateak eta Eta azken finean, kooperatiba berri honek natura eta pertsonengan banaketa sistema jasangarria proposatzen du, ezta? Bai, hori da. Kooperatiba hauek, ez da lehenengo kooperatiba holakoa, banaketa txirrendaz egiten dena. Kooperatiba hauek sortzen hasi ziren pixkat, enpresa kapitalista handiekin. Horiek aprobetxatzen zuten gehien bat gazteen egoera pixkat larria lan bat eskaintzeko, baina azkenean lan hori etzen duina eta ekologia hitzan atzean ezkutatzen zuten hori, ez lan baldintza ez duina, asko itxaron beharra eta holakoak. Eta hortik ateratzen jendea hasi ziren holako kooperatibak sortzen. Ezagunena izan daiteke Mensakas Bartzelonakoa adibidez, baina gehiago daude. Eta pixkat hori da gure helburua, kooperatiba, enpresa kapitalista handi horiek iritsi aurretikan guk gure eskualdean eskaintzea holako estoa. Beraz, txirrindez egiten denez banaketa ekologikoa da, bai ideia dugula kargo baik horietakoak lortzea mekanizatuak, baina bitartean ari gara txirrindak zaharberritzen, beraz badaka horrek bere ekologia puntua bai. Eta hori beste enpresa handiek egiten ez dutena da langileen baldintza duenak ziurtatu eta guk bai hori dakagula printzipio basikoan barruan. Horixe da, azken finean, komentatu duzun moduan, Badoaren kasuan balioek garrantzi handia dute, ez? Markatu, balioek? Bai, balioek, hau da, adibidez, bertakoa izatea, etikoa izatea, horrelako gauzei garrantzen dira. Bai, hori da, bertakoa guke bai ulertzen dugu, ez komarkakoa izatea edo hemen kotizatzea, esan nahi dut. Irabaziak ez doaztela kanpora edo hemen geratzen direla eta hemen pagatzen ditugula gure zergak eta dena. Orduan bai, gure balore basoekoak dira hori eraginkorra izatea, horregatik txirrindak adaptatzen ditugu karga eta pisu askoko eta zamandiko gauzak mugitu ahal izateko. Gero eraberritzailea ze holako kooperatiba batek, Frantziako batek sortu zuen CopCycle aplikazioa, horrek laguntzen du logistika guztia antolatzen eta ematen dio duentasuna ere bai lan hori ze enpresa handietan banatzaileen denbora gehiena itxaroten ematen dute. Eta holako kooperatibetan lan ordu guztiak betetzen dira banatzen edo egin beharrekin. Noski, eta azaldu duzun moduan, bizikleta izan da ibilgailu gisa hautatu duzuena, zergatik? Justo alde batetik nik uste dut gure lan taldean gauden 4 pertsonek asko maite dugula txirrinda, garraio bezala beti erabili dugula bizikleta eta benetan iruditzen zaigula txirrinda azkarragoa dela herri eta hiri artean ibiltzeko. Gero edozer gauza benetan garraia daitezke txirrindaz baldintza baldin badaude eta kalegak politago izango litzatekeela txirrindez betea, kotxez betea baino. Eta zerbitzua azaldu duzun moduan, eskualde osoan zabaltzeko intentzia duzu, ezta? Nahi dugu egin Irun, Onjarbi eta Hendaia bitartean, ze elkarbizitza egiten dugu hemen eta bai, komarka osoan egin nahi dugu.
Eta jada ezakit hori proiektua, hiriko merkatari edo ostalarien artean aurkezten hasi zareten edo nolako feedbacka jaso duzuen? Ondo, badago jende oso interesatua gure proiektuekin eta gure filosofiarekin proiektuak, ez bakarrik proiektuarekin. Eta hasi gara gehiago ostalariekin ze erresagoa da ulertzea gure lana, ze gehien egiten dena da mundu mailan hori, baina aldi berean merkatariekin eta paketaritzakin eta olakoetan bai sartu nahi dugu. Orduan bai badirela gauza igual pixkat fijatu behar zela ondo bakoitzaren beharra eta zer eskaini, eta errasagoa da igual hastea ostalaritzakin, baina bai nahi dugula abarkatu pixkat garraiatu daiteken edo zer. Eta zentzu horretan nola funtzionatuko da? Komentatu duzu, aplikazio baten bitartez egiteko intentzia duzuela. Hori da. Bai, aplikazio hori Kopcycle deitzen da, esan dudan bezala banaketa kooperatiba batek sortu zuen, txirrinda banaketa kooperatiba batek, eta aplikazio horretan agertzen dira, Kopcycleen sartu diren ostalari edo denda guztiak, eta haien menuak edo aukeratu dezakezuna. Orduan hor zuzenean egiten da erosketa, eta aplikazio horrek gestionatzen du, eta guri bai erresten digu ikustea ze eskaera dauden, eta nora eraman behar diran, eta zentzuzko bide bat egitea. Eta zertan desberdintzen zarete merkatuan dauden beste enpresetatik, hau da, konfinamenduaren ostean batez ere banaketa zerbitzuko enpresen eskariak gora egin zuela ikusi genuen, ez dakit zeintzuk diren zuek ikusten dituzuen desberdintasun nagusiak zuen lehiakideekin alderatuta. Nik ikusten dudana da garela alde batetik bertakoa, bestalde etikoa eta bestalde garrantzia handia ematen diogula langileen ongi egotean. Hori dauden beste enpresek igual ez dutela kontuan hartzen. Hori aipatu duzu oraintxe bertan, adibidez, langileen prekarizazioa edo baldintza kaskar horietatik urrundu nahi zaretela zuek, ez? Eta lan hori bai duintasuna apur bat eman zen. Nik uste dut jendeak, jakinda lan hori prekarizatua dagoela eta hala ere jende asko dagoela lan horietan, nik uste dut batzutan jendea konfunditzen dela eta uste duela jendeak olako banaketa txirrindaz egiten duela ez dakalako beste zer egiteko. Eta nik uste badagoela jendea gustatzen zaiola lan hori egitea eta onduna izan behar dela. Eta uste dut, emaiguzu bultzada bat izeneko kanpaina martxan jarri duzuela, eta zein da kanpaina honen helburua? Hori, kanpaina ekonomikoa da, pixkat laguntza eskatzen ari gara gure lana aurrera eraman ahal izateko, eta orduan badago gure webgunean aukera aportazio ekonomiko bat egiteko, eta gero aportatu dutenen artean zozketatuko dira 4 bazkari edo afari gurekin lan egiten duten ostalarienak, eta guk eramanda txirrindez irabazi duten hori. Primeran, eta amaitzeko zeintzuk izango dira proiektuaren hurrengo urratsak? Aurkezpena ja egin duzu, zeintzuk izango dira hurrengo pausoak? Orain ja guztiz itxi hasiko garen ostalariekin, ze gutxika hasi nahi dugu asko barkatu gabe, ze asko eta gaizki egitea ez da gure helburua, nahiago dugu poliki egin eta joan ikusten nola hobetu, aldatu eta handitu poliki. Eta orduan hurrengoa, jada aplikazio honetan informazio, restaurantien eta informazioa sartu, eta hasi. Primeran, Jone, mila esker zure izangatik. Zuri.